Kaixo, Julio. Kaixo, Juan Cruz. Elkarrizketa egiteko, hemen finala jokatu zen leku berean elkartu gara, Anaitasuna kiroldegian, finalaren ondotik ona etorria zinen? Ez, lehenbiziko aldia da finalaz geroztik, eta lehenbiziko aldia da final bat eta gero, aurreko guztietan ere, sekula ez diat elkarrizketarik egin hemen, eta ilusio handiz nator zure galderak erantzutera. Aldageletan ere ibili zara, eta irribarre batekin itzuli zara, irudipena, finalaren oroitzapenak halako poza eragiten dizula? Bai, egia esan ilusio berezia egin dit elkarrizketa honek, Anaitasunan egingo delako, eta berriz ere sartu, eta pista hau ikusteak balako zirraratxo bat eragin dit, eta horri bili naiz aldageletan barna final egunean egin dituen pausoak egiten, baina oraingona alderantziz. Behin eta berriz aipatuzu bakea hitza final hori baloratzeko tenorean edo horren berri emateko tenorean? Bai, hori da arratsalde hura deskribatzeko behar bada hautatuko nuke hitza. Oso lasai aritu nintzen, hasieratik bukaerara oso kontzentratuta, beti nahi dugu horrela, baina askotan ez da horrela izaten, lehiatzen garen momentuan bildur eta iluntasunak ere izaten ditugulako geure baitan, lehiatzen aritzen garen guztiok, ez bakarrik bertsolariok, ni justu arratsalde hortan nahiko libre honitzen nire burutik esan dezagun, nire bildurretatik eta espektatibetatik. Orduan oso pakean aritu nintzen, oso pakean bukatu nintzen. Hasieratik somatu zitzaizun aldarte hori, izan ere, lehen agurreko bertsoan, finalean abestea, plazer handia izan entzela esan zenuen, hitz ez hitz? Bai, eta hori zen sentitzen nuena. Banekien lehiari begirako jolas hortan, galtzekoak behar bada gehiago nitula irabaztekoak baino. Behin txabel bat irabazten duzunean eta bigarren bat eta gero irabaz ez duzunean, ez da errexe norbere burua kontentatzen, baina aldi berean oso pozik nengoen, argazki horren parte izango nintzelako eta belaunaldi aldaketa eta lekuko transmisio hortan horre egon nintzelako eta arratsalde berezi hori holtzan bizituko nuelako. Orduan, lehenengo agurrean zintzoki kantatu nuen plazer bat zela niretzat. Oso gauza ederra esan zenuen finalaren inguruan eta izan zen bertsolaritzan egin nahi duzun hori egiteko gauza izan zinela eta erakustaldi hori egin zenuela. Nola definituko zenuke? Egin nahi duzun bertsokera hori eta final horretan egin zenuen bertsokera? Ez dakit, egia esan ez nuke jakingo definitzen zer egin nahi dudan eta are gehiago baneki ere ez nuke ahoz gora esan nahiko, gero preso gera zaitezkelako hor, baino egia da egin nahiko nukenetik eta egin dezakedanetik gaur egun, espero dut hemendi bi urtera zerbait hobe egin ahal izango dudala, baina oso gertu geratu nintzen, nolabait izan zen eseri eta esan, gutxi gora bera nik hau egin nahi nuen eta hau egin dezaket. Neure hankasartzeekin eta neure hobetzeko utzi nituen gauzekin. Baina gutxi gora bera, hor nunbait geratu nintzen. Atentzio eman zidan, aurreko finaletako Julio Soto, baina askoz umore gehiago sartu zenuela, azken final honetan? Bai, azken urtetako nire ibilbidearen gauzari positiboenan ikuste hori izaten ari dela, garai bateko Julioren edo pixka bat lotxagabeago, umoretsuago, holtzan ere txapelketako saiotan desparpajo gehiago, edo zuen Julio hori pixkat bueltatu dela, azken Euskal Herrikoan, esango nuke dexente bueltatu zela, eta azken Nafarro kontan ere, nahiko momentu batzutan pikaro ere hitz bat jartzearen aritu nintzela, eta oso pozik nago, horrela aritzeko, lehen esandako pakean hitz horretan ari behar duzu bersotan, eta orduan, hori gertatu zen, eta... Izan ere, finaletan, bertsolari baduzu joera segurtasuna, nolabait esateko, sakontasunean, seriotasunean bilatzeko, ez da? Bai, eta hori da, askotan egiten dugun akatsa bertsolariok bereziki txapelketan, ez da gu bultzatutako zerbait bakarrik, denon artean hor sortzen da gai egileek ere
umoreari tarte behar badeziote behar bestekorik ematen, gu ere ilunago agertzen gara hoi baino, uste dut loturik dagoela urduritasunarekin, Bat urduri dagonean eta bueno, pixkate igual errezago lerratzen da sakontasunarekin edo bestelako gai batzuekin. Umore egiteko oso libre egon behar duzu eta oso konfiantza handiarekin. Julio, eta noiz azalduko bereziki umoretsu eta aurreko bi txapelketetan, erran nahi baita Euskal Herrikoan eta aurreko Nafarroako txapelketan kolpean diskoak pairatuta gero, Nafarroko txapela galdu zenuen, Euskal Herrikoan finaletik puntu terdira geratu zinen. Nola eman diozu buelta? Nola lortu duzu horren umoretsu itzultzea? Nola landu duzu? Bueno, azken Nafarrokoan kolpeatzen izan txapelik ez irabaztea, hori beti gerta daiteken zerbaitelako eta gertatu gelako berriz ere. Gehiago izan zen, arratsalde hartan oso loturik aurkitu nuela neure burua eta hori izan zen benetako kolpea holtzatik, bersotan nahi nuen eta nezakenetik pixkat urruti eginda jeistea. Gero Euskal Herrikoan, oroar pozinago egindako txapelketarekin, baina finala hortzekin ikutzen duzunean eta 2 puntu terdira geratzen zarenean, kolpe emozional handia da, nahiz eta finalean sartze ez pasara, tokirik onenean geratu nintzen, baina kolpetxo izan zen. Eta horri buelta nola eman, denbora behar izan dut, bereziki emozionalki osatzeko, baina udaran ja neure gure ikusten nuen berriz ere bersotan gustorari nintzela, eta umoretsu, eta ez dago beste sekreturik lan egin, eta bersoa lantzen segi, eta bai emozionalki, eta beste hitz bat ere sartuko dut, potoloago behar bada, espiritualki ere, neure burua lantzen daramat, esango nuke, denbora aldi luze bat, berezik nire nahiarenak gertatu zenetik, zabaldu zaidan beste mundu bat izan da pixka bat, mundu lausuago edo, espiritualtasun hori gustatzen zait, eta horrek ere laguntzen dit. Espiritualtasun horrekin zer esan nahi duzu? Esan nahi dut... Zabalagoa ematerik. Bai, esan nahi dut pixka mundu magikoago hori edo ez, gauzak ez direla gertatzen kasualidadez, nik hori sinisten dut azken urteetan bereziki, denak duela bere azalpena, norberak pixka bere patu edo bere bide horri bat baduela, meditazioak adibidez asko lagundu dit azken urteetan, munduan kokatzen, mundua ulertzen, presente egoten, yoga ere bai, zerbait, eta pixkate holtza gainean baino bizimoduan laguntzeko tresnak dira, eta bizimodua edo mundua ulertzeko landu ditudan erremintak, eta berezikin, ere azken urtetako berso bidean, hori izango da lanketarik egin dudan handiena. Nahiz eta gero beti dagoen bersoa eta teknikoa eta diskursoa, baina beste hori gabe niri behintzat hankamoteratzen zaite bersoa. Izan ere jendaurrean egiten duzu lan, jendeak zuen lana eta zuek ere epaitzen zaituzte. Nola daramazu hori, nola eraman daiteke hori, egoa oso agerian daukazu, ez da? Ez da ego zaurgarria duzun, sendoa edo nolakoa? Nahiko zaurgarria dut, eta lehen aipatzen izun pixka lanketa espiritualago horrek ere asko laguntzen ditu hortan, ez? Nolabait joera dugu, ez? Gure egoarekin, gure izen batekin, gure gorputz batekin identifikatzeko, eta bestelako norantzan doan ikasketa edo lanketa bat da niri interesatzen zaidanak gaur egun. Hau da, ez garela ez gure pentsamendu, ez gure ego hori, ez gure gorputz hau, bagarela beste zerbait gehiago. Eta orduan, sinismen horrek eta lanketa horrek laguntzen dit, nahiz eta ego bat hor daukagun, eta bereziki jende aurren lan egiten dugun ontzat ego hori kolaboratibo baldin badabil hobea den. Nahiago dute hemen beste lausotasun edo ez nuke esango, orduan zertzara, ez baldin bazara zure pensamendu eta zure gorputz hori zertzara. Badakit banaizela, ez? Erligiora hurbiltzen ari garen, espiritualtasunaren bidetik ez dut oso argi, zer diozu?
Ez nuke esango. Bira, hori beste, iruditzen zen beste akats bat egiten ari garela, gure lanketa hori erlijioarekin lotzea. Uste dute, erlijioak gero eta pixu gutxiago dutela gaurko gizartean, nik zorionez esango nuke, baina erlijioaren bidez ere egiten zen beste lanketa hori, espiritualago hori edo, ukatzen ari gara, erlijioarena delakoan, eta nik uste batak bestarekin ez duela zer ikusirik, eta gaurko gizartean importante iruditzen zait, berriz ere galdera batzuk egiten hastean hor bere buruari. Espiritualtasunaz ari gara, kontu lurtiarragoak ere aipatuko ditugu, izan ere, bi txapelketatan hori gertatuta gero erran nahi baita, txapela galdu batean, bestean finalean sartzeko zorian geratu. Hola, beldurra plaza galtzekoa, hortik ere badu, bertsolaritzak, oso ederra da, baina oso krudela ere, bai. Bereziki gure beldurrik handiena. Azkenan ogia, esan dute, lurtiarragoa zergatik, eguneroko ogia zari garelako. Hori da gure beldurrik handiena. Ez da inbeste arratsalde hortan, final hortan, lehenengo, hirugarren, denok nahi dugu alik eta ongien egin. Gehiago da, kasu askotan, gehienetan, finaleko emaitza horrek, finalean eskaintzen duzun horrek, zer ikusi zuzena duela hurrengo 2 urteetan izango duzun bertso saio kopuruarekin. Eta ondorioz, etorriko zaizun ogiarekin. Eta gainera, zure bizimoduaren ardatz sormena bihurtzen baldin baduzu, edo bihurtu baldin bazaizu, nire kasuan hola izan da, ez da bakarrik arratsalde hortan ez duzula ongi pasatzen, saio gutxiago duzula, eta azkenean ogia, gure ogia gure sosa da ez, orduan dena hankazola jartzen zaizu, ez? Batean autonomo zara, ni naizen bezala, arratsalde hortan ez zaizkizu gauza gongi ateratzen, hurrengo hilabetean ere autonomo kuota pagatzea etorriko zaizu, gizarte segurantzak ez dizu treguarik emango, final txar bat egin zizulako. Eta orduan, karo, holtzara hori dena hola dela jakinda, lasa igotzea, ez da bat ere erresa, eta horregatik askotan bertsolaria ikusten dugu hain lotuta egun horietan. Ez da bertsolari guztion kasua, bertso saiotatik etorritako ogia bere soldataren ardatz izatea. Gehienok beste lan bat dugu, edo dute, edo beste pilare bat bertsoarekin uztartzeko, baina kasu batzuetan ardatz nagusia denetan jokuan jartzen duzuna asko da. Esan duzu, bertsolaritza bihurtu zenuela edo bihurtu zitzaizula bizibide, ze izan zen bata ala bestea. Esan dut, kontziente zara, noiz erabaki zenuen honetatik bizi zintezkeela eta honetatik biziko zinela? Bueno, nik uste nahiko kasualidadez etortzen den zerbait dela hori. Emaitza batzuk behar dituzu lehendabizi, gero jendeak ere deizaitzan, eta batean zeure gure ikusten duzu saio desente egiten, areago zeure burua lantzeko gogoz, eta horrek denbora eskatzen du, segun zelan edan hasten zaren denbora gutxiago izaten da, orduan ja hor, momentu baten erabaki behar duzu, autu bat egingo dut eta saiatuko naiz, autonomo egin eta ia. Nik goatzen ez 2015ean izan zela Nafarroako txapelketa eta gero, fakturazio asuntoegatik ere bai, eta autonomo egite erabaki nuen. Gainera lehendabiziko urteetan kuotak txikiagoak dira, eta esan, 2-3 urte pasako ditutola. Gaur arte izan da, badakit bukatuko dela, gure ez dela, sormenetik bizi nahi dut, eta bertsolari izan nahi dut, eta izango naiz. Oso zaila da. Gauza asko behar dituzu alde, eta gora berak, eta beran zaudenean, ez da erresa. Eta gauzak horrela, entzuten duzunean, zenbait idazleren ahotik, euskal kultur sisteman, bertsolariak, botere harreman horietan indar posizio batean zaudetela, zuenean diru gehiago mugitzen delako, zer? Iritzi bat da, ez dute, enaiz hor lokatzetan sartuko, nik bai haiekin konpartitzen dudana dela sortzailearen bizitza oso prekarioa dela. Bertsolariarena behar bada zerbait hobea izan daitekeela prekarietasun horretan,
Ez dakit balitik, ez dakit, behar segunta zer musikori galdetzen diozu, eta zer idazleri. Idazle batzuk egongo dira beste batzuk, baino jornal hobea dutenak, liburu gehiago saltzen dutenak, berdin musikariekin. Bertsolariak ere, esan dezagun argi, bertsoaz bizi direnak, esklusiboki, oso gutxi dira. Oso gutxi esan nahi dut, behatzak soberan dauzkadala. Orduan, esate baterako, Maialen Lujanbiok, ez ezagun pentsa Maialenen soldata oso potoloa denik. Mira, ez dizut eskatuko striptease ekonomiko bat egiteko, baina gogora etorri zait behinola halako elkarrizketa bat egin niola, Beñat Gaztelumendiri, Euskal Herriko finalean ariturikoa da, eta hark zioen hainbat hilabetetan, ez duela jasotzen, edo ozta iristen dela jasotzera, lanbide arteko gutxieneko soldatara, garbi poltsikora. Bai, eta horrela da. Eta horrela da, eta bertsolariak saioko kobratzen duena oso txikia da. Oso txikia da, eta horrek zer eskatzen du, bertso saio asko egin behar izatea, nolabait soldata duin bat jaso ahal izateko. Orduan, guk botere posizio batean gaudela, ez dakit, ez du zifrarik emango, baina guk hemen finalean 2500 lagunen aurrean kantatzeatik jaso genuenarekin, oso gutxirako dut nik. Eta orduan, esango nizuke, musiko batek, kontzertutan zenbat irabazi dut. Eta musiko horrek esango dizu, baina nik hau soinu teknikari, eta ezakize, eta manager, eta egia da. Azkenean emaitza zein da, sormenetik bizitzea oso prekarioa dela, eta euskaldun sortzaile izatea areago. Orduan, ez dut uste zer irabazten dugunik, bata besteren gainetiko azpitik gaudela esan da. Elkarri lagun egitea estrategia hobea dela uste dut. Eta orduan gauzako horrela, zergatik sormenetik bizitzeko apustu, edo zer du bertsolaritzak merezi izateko horregotea? Badago erakartzen zaituen zerbait, gure kasuan bertsoak badu gustoko dugun zerbait, musikariak musika, ez? Bereziki, esango nuke, holtza gainean bizi duzun hori dela. Horrek engantzatzen zaitu. Bertsoari esker momentuan zaude, momentu presentean, improvisatu egiten duzu, komunikazio oso zuzeneko bat dago, magia bat sortzen da. Bertsoak badu, gure testuak ez dira idazle batena, gurean narratxa bat dira, gurea beste zerbait da. Baina momentuan sortze horrek badu magia berezi bat, eta magia hori sentitzen duzun lehen egunetik, normalean bigarren egun bat nahi izaten duzu, berriz ere magia hori nahi izaten duzu, eta hor zoaz gurpiltzoro horretan badaude bestelako kasuak, holtza gainera igo, eta esperientzia traumatiko bat izan, eta bersoa utzi nahi izatea. Eta bersolari gehienon sentipena da inoiz edo beste, hau utzi behar dut, esatea bai, jende aurrean sortzea gogorra delako. Botere harremana eta privilegioak aipatu ditugu, bistan da, hor mugitzen ari garela intersekzionalitatearen teoria horretatik nahikoa hurbil, eta irudipena daukat azken aldian elkarrezketetan hainbatetan aipatzen duzula teoria hori, eta hainbatetan esaten duzula oso kontziente zarela holtzan kantatzen ari zarelarik, gizon, zisetero, zuria eta aberatsa zarela. Bai, pixkanaka datorkidean kontzientzia bat da, orain 6-7 urtez neukana, gero eta gehiago daukadana eta gero eta garbiago dut dauzkadan privilegioak oso handiak direla, eta dauzkadan kontraesanak oso handiak direla. Aldiro harrapatzen du neure burua, uste nuena baino lokatz handiagoetan. Gustatu ere egiten zait, kontziente izateak hori lantzeko bide ere ematen dizulako. Eta orain bai, holtzara igotzen nahi zenean, lehen baino kontzienteago naiz hortaz, gizon ba naizela, orain arte, ez nio jaramon handirik egiten horri, eta orain badakit horrek zer esan nahi duen, eta horri ere kantatu nahi diot, eta zuria izatea, heterosexuala izatea, eta aberatsa izatea, eta euskalduna izatea ere bai. Horren kontziente bai bagarela bertsolari guztiok, menderakuntza posizio horretatik igotzen garela holtzara. Beste gauza horien hain kontziente ez gara. Eta orduan, kontzientzia hartze horrek ere, uste dut kantatzeko bide berri asko ireki dizkidala,
eta interesatzen zaizkit. Gauzak zein inean aldatu dira Uxue Alberdik kontrako eztarritik ura, liburura, karrikaratu zuenetik. Gogoan dut orduan, datu bat ematen zela, eta zen bertso eskoletan gehiago dira, gutxigati baina gehiago dira emakumeak edo neskak mutilak baino, eta gero oholtzan lautik bat besterik ez. Niren gogora atorkidana da, Bizkaiko finalean lehendabizikoz, gehiago izan direla emakumezko bertsolariak gizonezkoak baino, baina nola daude kontuak, nola ikuste dituzu? Bueno, Uxueren liburu horre lurrikara bat sortu zuen bertsolari ongan, gure ekosisteman, marmarra asko sortu zituen, bereziki gizon ongan, eta hori ona da, ze deseroso sentierazi gintuela esan nahi du. Gauzak aldatuz doaz, eta holtza gaineko irudiak gero eta zorionez parekideagoa da, Bizkaiko finala kasu, baina bestelako ere oso gertu du irudi berri horrek. Hau da, Nafarroko finalean bi emakumek kantatu dute, eta saioak esaten zuen, prentxaurrekoan hementxe, pixkat arago eseriteak geunden, bi bakarrik esaten zuen, ez? Bakarrik hitza jartzen zion. Eta Nafarroko bertsolari txapelketan emakumeen presentzia oso urria izan da. Orduan, bukerako argazkiak batzutan engainatu ere egin gaitzake, eta oraindik egoera, ez da behar lukeena. Eta uste dut ez dela izango, gaurko argazkia hemendik 20 urtera ikusiko duguna, espero ezetz. Noski, orain dela 20 urtekoarekin konparatzen badugu, askoz ere presenteago daude emakumezko bertsolariak, askoz gehiago dira, eta gaur egun saioetan, saio asko dira, parekideak direnak. Baina, txapelketetan gertatzen denak erakusten du, oraindik lehiatzerak orduan, holtza gainera igotzerak orduan, emakume asko bidea-zailago izatea, galdera hori egingo bagenio gure buruari zergatik gertatzen da hori. Nik uste erantzuna nahiko garbia dela, gauzak ez daudelako oraindik batere parekide, eta gizonok ez dugulako oraindik kantatzen dugun bezain berdinzale jokatzen. Esan dugu, zenbait privilegio badituzula holtza gainean, gero Nafarra zara, Euskal Kultur Sisteman periferikotza, jo genezakeen lurralde batekoa, horrek aspiratzen zaitu, segun ze holtzatan? Bai, aspiratu izan nau, eta bestelako ere eman izan dit, aukera ere eman izan dit. Nafarrizate horrek, badaudelako saio askotan nolabait bertsoliak hautatzerako orduan, ekarriko ditugu biru finalista, ekarriko dugu edadeko bertsolari bat, ekarriko dugu gazte bat, o nafar bat, batzuetan lagundu ere egin izan dit horrek nafarrizatea, ni hortaz konstiente naiz, baina bestelako ere handia da. Nafarrak Euskaldunon kontzientzia hortan oraindik badago hain Euskaldunez garen uste bat, eta areago bertsolariokin. Nafar bertsolariok oraindik ez dugu onarpen berdina jasotzen. Ari gara, azkeneko urte motxa hauetan esango nuke, etorri diren bertsolari gazte, Joanesek finalean kantatu du, Euskal Herrikoan lehen Nafarra izan da, eta Xabat, eta Saioa, eta Sarrai, eta Josu, eta gazte handan etorri da oso onak, eta gero lehengoak ere hor gaude, ari gara pixkat Nafar bertsolari... Esaldia da, baina oso nahi iruditu zitzaidan, betidanik egon izan dira oso bertsolari onak Nafarroan, baina orain asko dira. Bai, eta horren ondorio da beste esaldi batez, aurkezpen egunean aipatu nuena, eta zera zioen, Nafarroako bertsogintza inoizko momenturik onenean dago, mailari dagokionez. Gero beste gauza bat behar bada aipatuko dizut, baina bertsolari bikainak beti egon dira Nafarroan, beti. Eta, aurten finalean ez zegoen izen bat ematearren, Xabier Silveira, beti egon da hor, maila aparteko bertsolari bat, eta haren ondotik ere beste batzuk. Baina aurten bezain, hain maila altuko bertsolariak, kopuruari dagokionez, hainbeste ez dira sekula izan Nafarroan. Asko dira gor, baina
hor sufritu egiten genuen konparaziora, baita finaletan ere zenbaitetan gaia eman da zenbat behar zuen bertsolari nafarrak bertsoa botatzen hasteko eta hor bazegoen halako maila alde nabarmen bat, Nafarroako eta Gipuzkoako edo Bizkaiko saioen artean. Hor parez pare jarri gara? Bira, igual atrebitua da esango duana, baina nik uste baietz. Finalean, esango nuke, finalean, Nafarroako finalak, begira diezaiokela gutxi gora behera begietara. Bai, beste eskualdetan gertatzen den horri. Ez dut esango, ez Gipuzkoarra bezainonak dira Nafarrak, ez diot hori. Baina bai, gaurko Nafarroko finala kalitate handikoa dela. Eta ez dela bertsolari bat edo biren gauza. Orduan, uste dut pozik egoteko moduan gaudela, Nafarroko bertsogintzan mailari dagokionez loraldi bete-betean dagoelako eta gora goazelako. Amuari kosk eginen diot, Arestian esan duzu. Gero, akaso beste zerbait esan dizu, zer da esaten ari dazun beste hori? Holtza gainean gertatzen ari den hori, ez zola erabateko konsonantzian bertso saio kopuruarekin. Hau da, Goi-mailako bertsolari asko, baina plaza gutxi. Hori da, eta azken urteetan gainera urteroko ohiko bertso saio asko galtzen ari dira Nafarroan. Zonalde Euskaldunean. Gure Ibarren adibidez, Larraunen, Araitzen, Baztanen ere saio asko galdu da. Pandemiaren ondotik? Aurretik ere gertatzen ari zen zerbait da, eta erne egon beharreko zerbait da, hau da, entzulea gero eta gehiago dator, aurten 2000 laurehun ziren, eta kantatzen dugun tokitan entzulea erruz dator. Baina saio kopuruak, saioak galtzen ari dira, eta berriak ere ez gara antolatzen ari behar beste. Garesen adibidez, horrelako tokietan, Iruñerrian, saio gehiago antolatzeko potentziala dagoela uste dut, eta importantea dela. Eta zergatik gertatzen ari den hau, irakurketa nahiko luzea eskatuko luke, baina kulturrekintzen antolaketan transmisioa, ez dakit behar bezala ematen ari den, herriko jaietan adibidez. Oraindik ere, adin dezenteko gazteak ikusten dituzu antolaketa lanetan, atzeti datozenekin, zubilan hori egiten asmatu ez dutelako, edo beste osagai bat izan daiteke, uste dut, pantaila bidez datorkigun kultura globala anglosajoia dela ia erabatean, eta geure kultura oharkabean anzturara ezote garen eramaten ari, eta dagoeneko inertziaz ez du funtzionatzen honek. Pentsatu egin behar da, zer kontzertu ekarri nahi dugun gure herrira, zer ekitaldi, orain arte, X herritan, etzen ez da bidatzen. Halako kontzertu, bertsolariak, inertziaz ez da gertatzen ari hori. Orduan, momentua da pausatzeko eta pentsatzeko. Eta interesgarria. Amaitzeko hau zapore gozoz, beste zerbait aipatuko dizut, eta da, esan dugu, finalean bertsolari goi mailako asko izan zirela, baina gainera, zugi jozu asmatu zenutela finalean elkar zaintzen. Bai, eta oso importantea da hori. Norberak bere... Esan zenuen hori, aurreko finalean ez bezala gaineratu zenuen. Bai. Eta ia bertsolari iguala geunden, eta bertsolarion lana da hori. Hau da, norberak bere pretensio personalak dauzka, norberak alik eta ongien egin nahi du, baina talde bat garela ez zaiguaztu behar holtza gainean, bersotan ondokoarekin egiten dugula, eta zure ondoan eserita ez dagoena ere, lasai baldin badago eta giro goxo bat baldin badago, hori denontzat dela. Mesede, eskuzabaltasun hori, nik uste geure buruari eskatu behar geniokela, bestearekin eskuzabal jokatze hori eta elkartze egintzea. Zer modu zaude, animo, pixkat, baina zintzotasunez. Orain bi urtez genuen asmatu. Egia da Euskal Herriko sailkapena jokatzen genuela final hartan, eta horrek beti ere tensioare egotu egiten du. Baina egun hartan, denak ez dut esango. Batzuk beste batzuk baino gehiago, baina neroni ere ez nintzen behar beste saiatu, ondokoa zaintzen. Eta aurten elkarrekin hitz egin genuen zerbait izan zen aurretik, pixkat
elkar hobeto zaindu behar genuela, eta uste dut lortu genuela. Eta hori bai dela benetako lorpen bat. Estimatua, Julio. Zorregatik. Behin, Iruñean alabak eta biok jarraian sustrai koloinarekin eta zurekin egin genuen topo. Bersolari guztiak zergatik zineten horren argalak, galdetu zidan. Zer erantzunen zenioke? Uste dut azken aldian behar badak gizartearen joera bat besterik ezagure ere, baina bersolariok ere geure dietari erreparatzen digula garai batean baino gehiago, eta kirola ere egiten dugu orduan. Bi gauza horien hasten badira zaila da normalean, argalez egoten. Baina denetari dago bersolari hon artean. Gizona zuria heterosexuala, oholtzan privilegiatu bat zara. Bai, ala naiz eta uste dut hiru baldintza hauek betetzen segiko dudala aurrerantzean ere, behar bada sorpresan harrapatuko nau etorkizunak eta ojala. Baina egin dezakedan bakarra da nire privilegio horiek erauzten saiatu eta nire privilegio horiek kantatu eta bereziki holtzazkitik kantatzen dudan teoria hori aplikatzen segi. Benetako aldaketa bigarren horrek dakarrelako. Nafarra, euskal kultur sistemako periferiako bertsolaria. Oholtzan azpiratu bat zara. Bai, egin batean bai eta nahiko presente izan dut hori urte hauetan, Nafarra izateko nahiko ondo egiten duzu bersotan. Eta orain, Nafarroaraino zoaz bueltan, hau behar bada nire etxetik 20 minutura zegoen herri batean kantatu eta gero. Badaude Nafarroan oraindik, Nafar bersolariek kantatze zuten plazak. Beti egon gara, konsiderazio bajuago batean, esango nuke orain arte. Azkeneko bizpahiru lau urte hauetan horri buelta desente eman diogula uste dut eta ematen segiko dugula. Orduan zorioneko garai batean gaude. Gorritiarra ala iruindarra? Iruindarra. Julio Soto iruindarra da. Urte askoan ukatu egin du iruintartasun hori. Gorritiarra zela esan izan du, asteburu guztiakan pasatzen zituelako eta lagunak ereangoak. Baina orain kontziente naiz ni Iruñakoa naizela, Iturrama auzoko Eskiroz kalekoa eta harro nagoela gainera. Eneko Lazkoz bazina eta hirugarrenez finaleko buruz-burukoan Soto gailenduko balitzaizu, zorionak emango nizkioke, eta segurunago Julio Sotok ere zorionak emango nizkiokela Enekori, eman zizkion bezala bersolari puska bat delako, final izugarri bat egin zuelako, eta bere bersoen borobila baino are borobil handiagokoa delako bere bihotza. Zer emanen zenuke Euskal Herriko finalean kantatzearen truke? Lana, ez daukat emateko beste ezer eta ez nuke beste ezer emango, ez bada saiatzen segitzea dakarrela horrek ekarri behar badu behintzat Euskal Herriko final bat.